Bai Iker, eta azkeneko galdera. Zer gomendio emango zenioke lehendakariari, estatuko presidenteari, nekazaritzako ministroari, kontseilariari, landa garapenean edo lehen sektorean aritzen direnean asmatu dezaten? Ez dakit. Uste hasteko ona izango litzekela 24 ordu pasa ditzatela baserri baten edo herri txiki bateko alkate baten funtzioak betetzen, 24 ordu, ez 12 ordu eta gero berein etxera lotara jun, 24 ordu osoak, gaua barne, baserri baten ardurapean edo herri txiki baten ardurapean. Uste dut lagungarri izango litzaiekela gero egunerokotasunean hartu behar dituzten erabakietan. Baina hortigen aurre ez nitzake gehiegi esaten ausartuko, ze nire nire ez dakit ministro izatea zer dan, edo lehendakari izatea zer dan, orduan ez naiz gehiegi ausartzen hortigen aurrea aholkuak ematen. Eskerrik asko Iker, guztien gatik. Eskerrik asko zuei.